15 urte eta gero, hau da, Miguelen taldeak lortutako emaitza. Zenbat neska dituzue Etxarriko pilota eskola, Miguel? Gaurko gunean daude 35 inguru neska, bai. Lehen da bizi sakeak, zuk egin 3-4 sake segido eta zuek hemendik aidean, bale? Miguel, esaten genuen emaitza oso ona, urte asko pasata gero, ikusten ditugu neska asko, baina hasierak ez ziela erresak izan, ez? Bueno, ez. Hasiera izen duzan pixkat gogorra nik esango nuke zengatik. Karo, hau zen terreno bat mutilena bakarra. Eta karo, neskak sartzea bere haien ordutan eta frontonean eta kostatu zen pila bat. Mutilak ez zuten onartzen. Neskak pilotaka ibiltzea. Orain ikusi zue baietz gehiago onartzen? Orain mutilak onartzen dute, normaltzat hartzen dute. Hemen ikusten ditugu nia guztiak jolasten dute palan. Zergatik palan eta ez eskuz? Ez dagoelako neskentzako eskuz ibiltzerik, niri gustatuko litzaidake. Orain jarriko balidatea aukera seguraski pasako nintzen eskuz. Jarraituko nuke palan, baina... Oraingoz, zailtasunak bai daudela, ezta? Bai. Bueno, Aizea, hemen ditugu Etxarriko pilota eskolako txikienak, hemen aurrez aurre, baina zu, ja, pixkat, gora gozau, ezta? Aurten mundialean egon zinen ere. Bai, hala da. Pixkat zarrikitu nago, ez hauekin konparatuz, baina hori da. Neska izategatik zailtasun gehiago ikusi dituzu, hori, gauzak lortzeko? Hombre, txapelketa eta antolatzeko eta orokorrean beti egia da gizonezkoak egiten badute erresagoa dakatela. Etxarriko pilota eskolan zaudete orain dela zenbat? 5 urte. Zergatik jolastu nahi zuen pilotara? Gustatzen zitzaidan. Eta askotan esaten da, pilota ematen du mutilen kontua dela, baina uste ez ezta? Ez. Aurten lortu dugu egitea txapelketa bat mistoa. Neskak eta mutilek eta oso politia izan du da. Kirol maila ez dakit lortu dugun, baina gutxienez neskak eta mutila berdintzea lortu dugu. Orduan beste 15 urte gutxienez, ez? Bueno, momentuz behin. Xabier Euskitze hor platotik begira daukagula, gonbidatu beharko dugu, ezta? Pasatu dadila eta bisita bat egin dizazuela. Munduko kirol politena omen da, etortzeko eta ikusteko ze... Oraindik neskekin politxago, zu. Badakizu, Xabier, hemen Etxarrin dituzu zai guztiak. Gonbidatuta zaude.